Gora Kartegi! Gora! Venga. Nik uste dut zela 2020an, COVID-ean. COVID-en urteatan ezin zela ateri? Bai, zera. Hala, jantzi ginen eta... Bai, pero... Nago Julian jantzitako fradiaz, pero beste denak ez dago traje, así que... Ni nago soñekoarekin. Ni hasi nintzen 12 urtekin txibilitos eta dauzkadu, 56, pues 44 urte. 44 urte eta denak txibilitos gainea. Eta urterak arte, Baina kuadrilla konbadia zila zen atetzen hor, eta azkenean zure barrio da, eta duzula guztiak hor. Osea, eta ja... Ni oroitzen ez, ginean txikiak zutani, hauek ez ziren ez da existitzen. Eta hori, jode nien beti zure kuadrillakoekin hori ensaio eta atzetik, eta beti hori, handita zuen kantinera, ez dakiz zer. Eta beti itxoiten iristeak artegi, orain aita, Eta ni pentsatzen nuen hor, kantinera ez dakit, ez ilusia asko egiten dira, baina aitaren ondoan atetzea. Gogoratzen naiz txikitan, pentsatzen nula bai aterako nintzela kantinera, Osa, nire buruan ekan seguro bai ni aterako naiz, aitarekin. Zurite pega, baina ni txikitatik hori, txibilita buruan eukan. Izeba Mariak manetan egin zigun banda kantinerakoa eta jarri zigun akartegi. Ensaioetan, abanikoarekin. Ensaioetan ere bai. Ni negon beti deseatzen aitak erakustea gea, aita erakutsi kanta. Bai, guk joaten gena abanikoarekin eta aita txilito. Bai. Azkenean baita kartegi izan da txikitatik bizi dugun konpainia, atera da eta hor, txikiak ginenan espero genuen aita ikusteko ez dakitzer, eta azkenean zu nahi duzu atera, gero probatzen duzu ateratzea ikuste duzu festa bizitzen dela beste modu batean askoz divertigarriagoa. Ni Jaizkibel orain jasotzen nire konpainia bezala, ze hasieratik hartu digu, besarkatu digun konpainia, no? Pero... Ametxen kasua da gainera bera nahi dula kartegin kantinera ateri, urte batean eta horrengoan txibilit. Hombre, eta nik hori orain gustura aterako nintzen Azure bai, ateko zinen. Aterako nintzen gustura kartegin kantinera eta gero jarraitu desfilatzen Jaizkibelen, kartegin, izan libre aukeratzeko, nahi dudan egin ez desfilatzen badut txibilito ez dela, ezin dut ja atera kantinera, no? Ni esan behar dut, akartegi dela zure konpainia, baina nire aukera emango baziaten, aterako nintzen Julenekin, kofradian. Txaketera, gure familiaren zati handi bat ere dakagu kofradian, osaba, lehenguzu guztiak juten dira kofradian. Niri hori, egon zen ilusioa da. Eta berari ere, berak aurten hasta esan dit, eske ematei rabia ez ateratzea zuek gurekin. Zenean indarra ere barrutik anitzen da, Bai. Grazia da, neskak sartzea, nahi dugun konpainietan, no? Hortaz borrokatu behar da azkenean. Zure kuadriako guztiak, gehienak denak ez esateagatik, akartegi bat, gu ikusi dugu, urte batean ni atera nintzen arte, agertu nintzen hemen Jaizkibeleko arropakin, azkenean jendeak pentsatu dezake modu batera bestera, baina momentuan ikusten da ez dela deus gertatzen, azkenean ez da intentzio txarrik. Poliki, geroz eta jende gehiago animatzen da ateratzea, geroz eta jende gehiago, ez kuadrillan bertan, mirakaz geroz eta jende gehiago atera dela, ezakitzer, orduan, jada nik uste dute realitate bat, non gauden konpainia guztiak nahaztuta, egun guztian zehar, goizetik, zaude Jaizkibeleko jendea, kofradiako jendea, akartegiko jendea, pasatzen dugu elkuguna elkarrekin, juten zera gauean txotnetara, eta ikuste dituzu traje guztiak dantzan elkarrekin, incluso kuadrillan ateratzen zaitu igual, kantinera betiko alardean, ez? Eta gero gaude Jaizkibelekoak ere en las merendolas betiko alardekotan orduan. Bakarrik ematen du dagoela arau hori non desfilan ezin gara elkartu. Arau bat ez daukala zentzurik ikusten baduzu gero egun guztian zehar bizitzen duguna, ez? Orduan ikuste du ja dugula pausu hori aurrera non onartu da bizitzen ari garen errealitatea, zera errealitatea bat. Hori, beste hitz egin, hori akartegiko kofradia, baina nire zentzaiz ikusi hori aitaren trajekin, akartegiko trajekin, ni beti Jaizkibeleko zapia eta gustatuko zitzaidan ikustea, korbata eta... Bai, eske hilak zazpian ikusten dugula hor pertsa guztietan jantzi guztiak, eta aber noiz egongo diren denak akartegirenak hor, ez? Guk jantzitala eta berse sentitzen dugu baita familiako trajea jantzita. Amarrak lehan eltu. Alardeko polita. Buena, aita, lasaitu. Niri ilusioa ala joatea aita betzela jantzita, arenak igual. Barrioa representatzen.
Ez, pero azkenan txikitarik ikusi zuen Antes trajea. argazki bat, igual, Selfie. Nuevas incorporaciones a carteli. Denak, imagínate hau izatea reala, denak ateatzea la jantita. A ver, la fila. Bizitzean jaia horrela, esnatu denak elkarrekin, jantzi denak elkarrekin. Bat gehiago eta egiten dugu ja hilara bat, osoa da. Arriba duzu zera ez duena, porque hori da, zu escopeta aquí. Gora Kartegi! Gora! Venga.